Nik ez dakit nabaritu duzuen 10 urte hauetan publikoa ere aldatu dela. Baina estetika nik ikusten dut asko aldatu dela gazte topagunean. Baina askoz ere kolore gehiago ikusten da. Hau anitzagoa da. Lehen gure garaian LGTBI kolektiboko kideak ez ginen existitzen. Nik gogoratzen dut ez geuntela, ginen unikornioak bezala. Kanpin denetan egon zatenok, mesez, aldugu komentau zenbat zurrunka itxen daben jendiak. Osea, es muy fuerte. Bai? Bai. Bueno, eta... Norbaitek hola izan du esperientzia txarri gaur gauean, zurrunkekin, bai? Egia da? Bai, bakit baiet. Agian megafonitik jarrita zauden, girotzeko edola, ez dakit. Ainar... Bueno, eske bai, igual jendiak itxen dau zurrunka, ez entzuteko ondokuak narrutan. Narrua jotzen da hemen? Hombre, flipas. Gure garaian... Hori bez. Egisa da lehen komentau dutela lagun batekin, oso hetero gutxi darela. Hetero gutxi dago hemen? Confirmamos o desmentimos. Eta nik etxera jun behar nuela gaur. Ba, igual ez.